Santa Cruz abadian inguruko erakusketa baten gaoz, eta igual lehengo komeni da beran inguruan berba itxia, zein zan bera? Bera heldua indarra da, Gipuzkoarra, eta, bueno, nola esan, gerrilari bilakatu zen, apaizi izan zen lehendabizi, Gasteizko seminarioan ikasi zuen, orduan sortu berria zen seminario batean, apaiz gaitegi batean, eta gero, Ernialdeko parroko zegoen bitartean, izan zituen bere gauzatxoak, eta labor esan da, armatrafikoan ibili zen, eta propaganda ikaragarria pulpitoan eta pulpitotik kanpo. Eta dirudienez, bere bila joan ziren, eta orduan sortu zitzaion ja, nola esan, bat, iparraldera joateko premia, eta alde egin zuen, eta handik aurrera, gerlari, gerrilari, bezala ikusiko dugu, Luzaroan. Hain zuzen ere, 1983 garren, hori da, amairuko uztailera arte. Eta ze lotura daka Aramaixokin? Aramaixoekin daukan lotura interesgarriena eta handiena ez bakarra, zen eta maiz ibili zen hemendik, bere zerak, okerkeriak egiten, kakotxen artean baldin baduzu. Izan zen, behin, Lorregin, San Prudentzion, harrapatu zuela berak liberalen arma mordo bat, eta behin, mila gauza daude hortartea, baina gero bueltan, zauritutako mutil bat eraman zuen baserri batera, eta bera bakarri joan zen, mutilarekin, eta gero bueltan harrapatu zuten liberalek. Eta liberalek nora eraman, eta Arrazola aldean dirudienez harrapatu zuten, eta hona ekarri zuten, hemen liberalak zeudelako, tropa batzuk zeudelako hemen, eta hau da importantena. Udaletxean gorde zuten, eta udaletxetik atera behar zela derrigorrez, pentsatu zuen jakina, baten batek esan ziolako, dirudienez, bertako apaiz batek esan zion, fusilatzeko zera dute asmoa, ezta? Eta gau batean, abuztuaren 12an, 12tik 13ra, horrelako trikimena batzuk erabilita alde egin zuen, salto eginez, kalera. Eta, eskutatu zen, lehendabizi hortan, errekatik gora egin zuen, baserri bateraino, han pasatu zuen gau guztia, eta horren gaunean. Agertu zen baserritarrari izan zion haizu, laguntza, eta nor zara, eta betiko zera, baserritarrak lagundu zion beste baten bidez, eta joan zen Gantzagara, eraman zuten Gantzagara, Urdingilo baserrira. Eta baserrian, garbitu zuten, eman zioten zerbait berotzeko eta jateko zen, eta uretan pasatu zuen gau guztia, beraz, pentsatzekoa da nola geratuko zen, ezta? Eta handik eraman zuten Urdingiokoek bertan gau bat bera ere pasatu gabe eraman zuten ezaguna den Leizezulora. Hau da, Santa Cruz apaizaren Leizezulo horretara. Handik 3 egunetara edo alde egin zuen, gero Frantzialdera, iparraldera beto esan, Frantzia dio zen eta bibliografia guztia, Frantzia eta iparraldera joan zen. Eta hori izan da gurekin izan duen, Aramaioarekin, hobeto esan, izan duen harremanik handiena. Bai. Ez da baina lehengo aldixa ISH-a lortu zebana preso egonda, ez da? Ez, 2 urte lehenago, zera Ernialdetik, lehen komentatu duguna, ez da propaganda egiten ari zela eta dirudinez Segorbe batalloia edo joan zitzaion, eta han ere horrelako gauza polit bat egin zuen, eta alde egin zuen baita ere handik, eta berriro desagertu zen iparraldea. Batzuk esango dabe, adimentsua zala, argisa zala, ona estrategian, eta beste batzuk kontrakoa kontatzen dabe, ikusten dugu testuetan. Segaitxik? Bai, testuena nik uste dute interpretatu behar dela. Bat, nork kontatzen duen, ze asmorekin kontatzen duen. Hau da, prentsa liberala, oroar, badakizu, kontrakoa eta bere egindako guztiak esageratzen edo desbideratzen pixka bat, ez? Fake news horietako zerak egin. Eta izan zen, baita ere, karlisten artean, ikaragarri latza, momentu batean denak kendu nahi zioten, guztiek moztu nahi ziotelako burua. Bai karlistek, bai Carlos Zazpigarrenak eta bai Lizarra generalak. Zergatik? Hor dago nik uste dute gako bat. Nik uste dute etzela gehiegi desbideratu bere eginkizunean, kruela ankerra izan zela esaten denean, seguruenik aplikatu zituen, seguru,
gerrilari aplikatzen zaion formula. Hau da, zer egiten da etsaia handiagoa, esan edot, indartsuagoa, zera egudari edo soldadu gehiago daukanean, eta berarekin jolastu, gerrilatan jolastu, jokatu. Ne baldin baduzu, eta horretan preso harrapatzen bazaitut, batzuetan, edo espia baldin bazara, oso garbi mantendu zuen. Edozein modutan ere egia da momentu batetik bestera, momentu batean hasi zela gogor jokatzen. Baina nik esango nuke behartuta ikusi zuelako zerbait egingo bazen gogor jokatu behar zela, baina ez krueldade berezia zeukalako, ez dut uste, justu kontrakoa. Gero gainera misioetara joan zenean nik uste dut oso ondo, gainera nolabaiteko autobiografiatxo bat egin zuen, autobiografia, 3 orrialdeko zera aitorpena, ez da, esan ez nola ikusi zuen berak eta nola jokatu zuen, eta esaten du, haizu, horrelakoetan horrela jokatu behar zen, horrela jokatu zuten independentzia gerran, gerrilatan, horrela jokatu zuten lehendabiziko karlistaldian, eta nik horrela jokatu dut. Are gehiago, batzutan gainera zintzo beteta besteek, nire nagusiek, jabe ez, nire agintariek esandakoa, ez da. Trenak erretzen, eta, mehatxatzen, hain zuzen ere, trena eramaten zuen makinista, eta besterik ez zegoelako. Krueldadea da hori segurenik gerraren ondorio bat edo bide izango da, ez da. Hemen ikusten da, gehien bat nik uste dut zera, Santa Cruz Apaizaren inguruan, testu ingurua, azken batean, bere ingurunea, zer zegoen, nolako, denetatik dago, pieza desberdinak, alde batetik albisteak, egunkaritatik jasoak, gero argazki edo irudiak, gero, hor ikusten ari zareten bezala, Elizako arropak eta jantziak, militarren jantziak, kaskoak, fusilen bat ere bai, espataren bat ere bai, fusilak, uste dute lehendabiziko karlistaldikoak direla, eta ez bigarrenekoak, baina, baliagarria dira baita ere erakusteko zen, eta esate baterako, Santa Cruzen mutilek hasieran ez zeukaten arma modernorik, ez? Eta, horik, eta gero, bibliografia interesgarria ere, interesgarriena bentzat hor agertzen da, liburuak eta zeintzuk izan duten horretaz pixka bat esateko zerbait. Mila esker, eta hortxe lagako dugu konbidapena. Zuei. Ederto. Bale, ederto ba.